Egunon. Bilduko autetziok PPko gobernuak eskuntzan eta osasun arloetan inposaturiko azken dekretuak sektore eta zerbitzu publikoen aurkako eraso iraunkorrean urratz berria salatzera gatoz. Neurrioek eta lehenago bai peperen gobernu berriak bai pesoekoak bultzatutakoak hildo berean kokatu behar dira. Kapitalismo neoliberalak sortutako krisiaren aitzakiaz urte luzeetan zehar lortutako eskubide sozialak desagertaraztea betiere interes pribatuen onerako. Azken helburua sektore publikoaren desagerpena eta ongizatearen estatuari amaiera eman eta estatuaren berdinketa juridiko politikoaren prozesuan sakontzea da. Neurri hauekin oposizioan eta hauteskunde kanpainan zegoen bitartean esaten zuena bertan bera utzi du Pepek. Orduan baiestatu baitzuen ez zituela olako neurriak martxan jarriko. Beraz, Pepe gezurraren gobernua dela esan daiteke inolako arazorik gabe. Horrengoan, Pepe krisia aprobetsatzen ari da murrizketa bazatiak egiteko. Ikutu ezinak ziruditen alorretan ere. <coughs> Sektore publikoaren zuntziketa, eremu ekonomiko neoliberaletan erabaki da, beti ere agintean dauden eremu politikoen oniritziarekin. Eskuntzan eta osasunean inposatzen diren murrizketak lotura zuzena dute, orain arte ezarri diren beste neurriekin. Lan erreforma, pentsioen erreforma, negoziazio kolektiboaren erreforma. Eta ez dute krisiaren irtera errasten guztiz kontrakoa baizik enplegu publikoa murriztuz eta eskuntza publikoaren maia jaisten lortzen den gauza bakarra, peperen guztokoa den beste gizarte eredu baterako bidea egitea da. Logika berean, kokatzen dira, Madrid dik datozen azken arreforma eta murrizketa guztiak, eta beti ere norabide berean. Beste aukera batzuk daude, diru publikoa aurresteko, baina non bait, Oiek bai dira ikutu ezinak. Monarkia mantentzeko diru publikoa beste helburuetako erabiltzea, armada eta defentsarako inbertzioak murriztea, elizak duen privilegiozko tratamendu fiskalarekin amaitzea, arduradun eta goikargu publikoen soldatak eta gastuak ere murriztu, Dekretu hauek ondorio larriak ekarriko dituzte eskuntzan eta osasunean, zerbitzuearen kalitatean, eraginkortasunean eta lan baldintzetan. Gainera, oinarrizkoa arloak dira biak gure gizartean, batez ere behar handien dituzten pertsonentzako. Behin eta berriro, aipatzen da, krisi eta egoera ekonomiko larri honetatik ateratzeko funtsezkoa dela modernizazioa, sektore berriak bultzatzea, produkzio ereduak aldatzea eta zabaltzea, eta belaunaldi berriak erronka berrientzat ondo prestatzea eta ezitzea. Baina murrizketak erabakitzerakoan oinarrizko atalauek zigortzen dituzte. Murrizketa berri hauek azkenak ez direla izango, jakinarazi dutelarik, Madril, Gazteiz eta Iruñeko gobernuek praktikara daramatzatenei geitzen zaizkie. Osasun aurrekontuen gutxitzea, euneko lau koma bost eaen eta euneko zazpin afarroan azken iru urteetan, langileen konpurua murriztea, kanpoko kontratazioak zerbitzuen privatizazioa eta bar eta bar.